Akira Kurosawaren storyboard edo filmetako marrazkien erakusketa honek lagundu egiten du bere filmak eta artistaren figura bera ere hobeto ulertzen. Izan ere, Kurosawak zinemagile izan baino lehen margolaria izan gura izan zuen. Milaka marrazki egiten zituen bere pelikuletako eszenak grabatu aurretik. Alondegiko erakusketa honetan batzuk eta besteak alderatu litezke eta hor ikusten da zelako zehatza zen zinemagile japoniarra. Marrazkiez gain, Ran pelikularako berak diseinatutako jantziak ere ikusgai daude, baita filmetako kartel originalak ere. Era berean, hainbat hitzaldi eta zine emanaldi antolatu ditu Alondegiak. Horrela, ospatu gura dute Kurosawaren jaiotzaren mendeurrena, ekialdeko eta mendebaldeko artea uztartu zituen artista.